Bueno, azteko, pues, aziko naiz lezoko udalari eta zurte urte lezoinun implikatzen direnei eskerrak ematen. Hau bakarri ez da gauza musika eskolakoa, hemen gaude tridente bat, bai udaletxea, bai kultura, bai, kultura departamentua, eta bai musika eskola. Bueno, aurten, pues, beti bezala, ekitaldiaz beteri dator, 16 emanaldiak, 11 egunetan, batzuk utzi behar genuen maiatzarako, ezin dugu gehiago sartu, normalean izaten da aste bat, pero bueno, badakizu, urtero beti ateratzen da 12 egun eta horrela. Eta bueno, esateko que bueno, pues concierto bakarri ez dira izango da ere bai ikastaroak, gero ere bai charla edo seminarioak ikaslentzako, denetaz izango dut, Asuntua zein da, pues bueno, pues ikasleek edukitzeko erreferentzia bat, ez bakarri jasotzen duena musika eskolan edo bere instrumentuak egiten duena etxean, atera gabe, baizik eta nahi dugu ikusteko beste arloa musikan, ez? Eta gero ere bai, pues, lezoko jendeak pues, gozatzeko eta saiatzen gara gauza desberdina egiten. Bueno, besterik gabe, pasatuko naiz ja programaziora. Eta bueno, nik zaikatu ditut 5 atalean, ez? Ataletan. Alde batera, pues lehenengo atala da kontzertu pedagogikoak eta gure ikasleak ikasle aktibo izango dira, Haiek 3 kontzertu egingo dute, bi bat izango da 27 eta beste bat 30, ez? Adinaren arabera izango da eta bestela 24an eskainiko die bai liceoko ikaslei eta bai herri eskolakoei ikaslei eskola orduan 11etan kontzertu bat pedagogikoa, ipuin musikatuta. Bueno, gero beste alde batera daukagu kontzertu didaktiko bat 25ean da 3 taldea, 3 da izena eta da taldea 3 direlako. Eta bueno, haiek egingo dute perspektiba bat musikarekin, musika igual batzuentzako pizka berezia, bueno, da jazzetik hasta gure musika, ez hasiko dira neuri neurtik. Bueno, Ameriketatik, Estatu Batuetatik eta etorriko dira Euskal Herrira, bai? Abesti desberdina eta hori. Eta gero, nobedadea, bueno, modu ere bai, eguna abesbatzen eguna, hor, bai, musika eskolako korua Zutargi eta bai Zumaiako Beko Plaza parte hartuko dute. Eta gero, daukagu ere bai filmat, pelikula bat, eskintzeko, bueno, beti da dago, ekintza guztia da erekiak, Ez dago gauza bat jende zehatz batentzat. Orduan, izango da marrazki biziduna, izena orkestra lurtarra, eta bai eskaini diogu, bai liceokoei, bai herri eskolakoei, eskola ordutan ikusteko. Eta bueno, badirudi ideia oso ona, bueno, ona dela. Bueno, gero, bigarren atalea, beti, urtero daukagu beste perspektiba bat, ez? Eta referentzia, da ja, jendea nahi dutela profesionala izatea, bai? Eta hemen daukagu bi emanaldi, bat izango da 25ean, da Euskadiko Gazte Musikariak, etorriko dira pues, Hendaiatik, Nafarrotik, Gasteizetik eta Ukraniatik. Bueno, Ukraniatik ez dira etortze, dago bizitzen lezon, eta bueno, musika ari da ikasten, eta nahi du dedikatu horretaz, eta abeslaria da, eta parte hartuko du. Eta gero 28ean, beste musika mota bat, folk, rock eta horrela, eta etorriko dira Donostiako konservatoriotik. Dira profesionala, konservatorio profesionala, eta engo dute emanaldi hori. Gero, hirugarren atala, pues beste eslabon bat, ja, profesionalak.
Hemen daukagu, alde batera, hori bai dago zuzenduta txikientzako, da antzerki musikatua. Esaten du txikientzako, porque urasoak ere bai nahi dute joan, baina gertatzen da, que ostiralero petago egoten da. Orduan lekurik ez dago. Eta gero daukagu 19an trigger taldea, oso berezia, da biolontxelista bat, bere talderekin etorriko da, hiru biolontxeloak, eta eingo dute musika ez klasika, baizik eta kontemporanea ez da ere, pero da ja sartu experimental, ez? Musika elektronika eta gero ere bai kon musika elektronika kon biolontxelos elektrikos eta musika no elektronika kon biolontxelos klasikos. Nobedadea da, grabatu dute duela gutxi diska bat, eta bueno, nik uste dut izango da berezia. Gero, beste atal bat ja da, nahi dugu giroa sortu herrian, ez? Hortarako, pues antolatu genuen, kantu jira, datorren larun batean, gero Diana bat txistulari dena, eta gero, 26an, da pedagogikoa guretzako, elkartuko gara bi banda, bi musika eskola, bat Oriokua eta beste bat Lesokua. Eta egingo dute kontzertuak herri eskolako patioan, eta gero, 31an, egingo dute kontzertu berdina Orion. Orduan, pues haientzako, jo, beste jendearekin, beste irakaslekin, eta horreka, pues bueno, da aliciente bat. Eta gero ya dago ikastaroak. Dago bi ikastaro, erekita dira, bat izango da Big Boss, hori badakizu zer den, pues jartzen dute base elektronika bat, eta gainetikan jolasten dute hautsarekin. Egiten, horrelako gauza. Gazteak oso engantzatuta egoten dira. Eta beste bat da ukelele. Duela 10 urte, inork ez, segurazki, jende oso gutxi ezagutuzun ukelele hemen. Eta bueno, modan dago, oso erreixa da instrumento hau edozein momento jotzeko eta ikasteko hiru akorde eta hiru akordekin edozein abestia egin dezake. Horro dago joan. No, bueno, jotzen dure begeiare, bai, bakarri hiru akorde. Bueno, izango da ikastora bat, maiatza 6an izango da, eta duainira, eta norbaitek ez badu ukelele bat, gutxiko du. Plaza guztia dira 22. Bueno, ja, oso gutxi. Bai, sarrera, hiru sarrera da ordaitzen, da hori, pues izan genuen profesionala, Tiger, gaztetxoentzako kontzertu, antzerki musikatua, eta bestia, dantxarena, bai, uste, bai, gero, astu zen dantxa esatea. Bai, bueno, orain, badirudi, Eusko Jaurlaritzatik ari direla jorratzen ja dekreto berri bat. Eta dekreto horretan ez da dekreto musika eskolarentzako, baizik eta musika eta dantza eskolarako. Orduan, bueno, hor dago beste bide bat, lesson potentziala ondila dago dantzan, eta bueno, ja da denon artean, batez ere udaletxeak, eta haber, ikzer erritarrak eta horrela, erritarri zer irruten zaie, pero bueno, ja da bide bat, beste herrian ja daude funtzionatzen, eta igual hemen, pues, igual izan zerbait egin behar dugu, edo egia da, kego oso ondo funtzionatzen da dantza, eta bueno, ikusiko dugu. Eta hortarako, pues dago ere bai eman aldi bat, dantza kontemporanea, abundantze, eta hori ere bai da ordaintzen, sarrera, www.lezo.eus. Eta bestia, irekita dago, baina bete arte aforoa.